Lehenago edo beranduago, haurrek sukarra izango dute momenturen batean. Hau gertatzen denean, zalantzak izan ditzakezue hartu beharreko jarreraren aurrean. Horregatik, garrantzitsuak iruditzen zaizkigun kontu batzuk azalduko dizkizuegu. Egoera hauetan moldatzen jakiteko eta sukarraren inguruan dauden mito batzuk baztertzeko. Azalpena 3 zatitan banatuko ditugu. Lehenengo, sukarraren oinarrizko kontzeptu batzuk errepasatuko ditugu. Agian ezagutuko dituzue, baina batzuetan horren beste informazio jasotzen dugu non nahastu egiten garen, eta beste batzuetan informazioa ez da egokia izaten. Ondoren, zuen seme-alabek sukarra dutenean etxean zer egin dezakezuten aholkatuko dizuegu. Eta azkenik, zer gaixotasun seinale ezagutu eta bilatu behar dituzuen esango dizuegu. Osasun zentrora edo ospitalera joatea presazkoa den erabakitzeko. Goazen hastera. Zer da sukarra? Sukarra gorputzeko temperatura ohi baino altuagoa edukitzea da. Uzkikoa 38tik gora edo besapekoa 37tik gora. Sukarra gure gorputzaren erantzun bat da infekzio baten aurrean. Infekzio hau gehienetan kausa birikokoa izaten da. Beraz, gehienetan ez da beharrezkoa antibiotiko bat jartzea izango. Gure gorputzaren erantzun hau defentsa mekanismo bat da. Temperaturaren igoerari esker birus eta bakterioen hazkundea moteltzen da, eta immunitate sistemako funtzio batzuk bizkortzen dira. Zure seme-alabak sukarra daukanean, arnasaldi bizkorragoa izan dezake. Jateko gogorik gabe egon daiteke, eta negartiago edo makalago antzeman dezakezu. Sintoma hauek normalean sukarra jaisten denean hobetzen dira. Kausaren arabera, sukarrak egunak iraun ditzake. Eta badira, bi gauza oso garbi eduki behar dituguna. Sukarra ez da gaixotasun bat, sintoma bat gehiago baizik. Sukarrak ez du garuneko kalterik eragiten, ez da heriotzarik ere. Zuen seme-alabak sukarra daukala iruditzen bazaizue, temperatura termometroarekin neurtzea komeni da. Ez du balio eskua bekokian jarri eta bero dagoela esatea. Termometroa erabili behar da. Gaur egun, mota askotako termometroak daude. Adibidez, temperatura belarrian edo kopetan neurtzen dutenak. Baina termometro hauek ez dauzkagu gure kontsultetan, eta konparatketak egitea eta temperaturaren evoluzioa ikustea zailagoa izaten da. Horregatik, arruntena iruditzen zaigu errazana. Hau da, termometro digital arrunt bat, temperatura neurtzen duenean, soinua ateratzen duena. Eta nola neurtu? Adinaren arabera edota hobekien konpontzen zareten moduan. Hilabetetik beherako aurrei eta 12 hilabete arteko bularreko aurrei temperatura ipurdian erraz eta azker neurtzen zaie. Termometroa uzkian zentimetro bat sartzen da eta termometroak soinua ateratzen duenean temperatura neurtzen du. Hori bai, ez ahaztu uzkian termometroak gradu erdi gehiago neurtzen duela besapean baino. Eta erraza iruditzen ez bazaizue, besapean neurtzeko aukera daukazue. Hau da, beso azpian, ondo helduta, soinua atera arte. Badakizue sukarra 38 gradutik gorakoa dela, uzkian, edo 37 erditik gorakoa besapean. Honek ez du esan nahi, umearen atzetik ibili behar duzutenik temperatura hartzen beti. Baina, bai, bero sumatzen baduzue, goiber, negarti, edota jateko gogo gutxirekin, temperatura neurtzeko momentua izan daiteke. Temperaturaren balioak baino garrantzi handiagoa du guretzat, umearen egoera orokorrak. Adibidez, aldea dago, haserreko edo negarti egon arren besoetan hartuta lasaitzen den umearen eta kontrolazin edo kesati jarraitzen duen umearen artean. Edota, makal edo goibel ikusten dugun arren, jolas egiteko gogoa duenaren eta kesati eta lur jota dagoenaren artean. Egoera horroko horrega azaltzea eta ulertzea zaila izan daiteke. Hala ere, jakitean alarma seinalea zeintzuk diren eta zer kezkatu behar gaituen argiago ikusiko duzue. Jarraitu dezagun. Behin sukarra ikusi eta egoera horrokorra aztertu ondoren, umea alden erosoen egon dadin saiatu behar duzue. Eta nola lortu dezakezue hori? Modu desberdinak daude. Etxean giro atsegina egon dadin saiatu. Aurrari ez jantzi arropa gehiegi eta gutxiegi ere. Ez erabili, zapi eserik, ez igurtzi alkolarekin eta ez bainatu urrotzetan. Ados, likido asko eskaini, baina saiatu bere apetitua errespetatzen. Jatera behartu gabe. Hau da, ez tematu janari solidoekin.
baina bai garrantzitsua dela likidoak maiz eskaintzea ondo hidratatua mantendu dadin. Antitermikoak eman ondo ez badago. Parasetamola edo ibuprofenoa eman daiteke. Kontuan izan dosia pisuaren arabera aldatzen direla. Eta kontuan izan baita ere, ez dela beharrezkoa beti antitermikoa ematea. Batzuetan, 37 erdi edo 38ko temperaturekin, zuen seme-alaba lasai egon daiteke, jolasten, eta kasu hauetan ez da beharrezkoa parasetamola edo ibuprofenoa ematea. Bai ordea, eroso mantentzea eta behatzea. Ez da gomendatzen bi antitermikoak txandakatzea. Bai parasetamola, bai ibuprofenoa 6 ordutik behin eman daitezke. Beharrezkoa baldin bada, eta batekin nahikoa izaten da gehienetan. Kontuan izan, antitermikoek ez dutela sukarra sendatzen. Sukarra jaisten dute eta erosoago sentierazten dute, baina sukarra desagertuko da eragiten duen gaixotasuna sendatzen denean. Beraz, eta argi geratu dadi. Sukarra duela uste baduzue, jarri termometroa. Eta susmoa baieztatzen bada, haurraren erosotasuna bilatu. Egoera orokorra ona bada, ikus dezakezue nola evoluzionatzen duen hurrengo 48 ordutan, gurekin txandarik hartu beharrik gabe. Ariketa ondoren azalduko ditugun alarma seinaleak agertzen ez diren bitartean. Eta noiz kontsultatu behar duzue lehen bailen. Alarma seinaleak agertzen direnean. Ziur naiz, ikusten dituzuenean antzematen jakingo duzuela. Eta zein dira seinale hauek? Ikus ditzagun. Haurrak 3 hilabete baino gutxiago ditu. Bere negarra kontsola ezina da, kesati edo makal dago. Arnasa hartzeko zailtasuna du, saietxe zurrak nabarmentzen zaizkio, bularre zurra ondoratzen da eta arnasaldi bizkor eta urduria du. Buruko mina handia dauka eta behin eta berriz egiten du botaka. Deshidratazio seinaleak ditu. Mingain lehorra du, listurik gabe, begi ondoratuak ditu eta pixa gutxi egiten du. Lehenengo aldiz konbultsioa du. Petekiak ditu. Petekiak larruazaleko orbain gorriak dira. Gehienetan tamaina txikikoak dira, milimetro gutxikoak, eta gorputzeko edozein lekutan ager daitezke. Bere ezaugarri nabarmenena da, bere gainean presioa egiten denean ez direla desagertzen. Zer moduz? Informazio gehiegi? Zalantzaren bat? Gogoratu. Sukarra ez da gaixotasuna. Defentsa mekanismo bat da. Garrantzitsua zuen seme-alabaren egoera orokorra da, ez termometroak markatzen duen temperatura. Lehenetsi bere erosotasuna. Emazkiozu likidoak eta antitermikoak bere egoera orokorraren arabera. Ondoen, etxean egongo da. Egoera orokorra ona badu, 48 ordu itxaron daiteke gurekin kontsultatu aurretik. Baina gogoratu, 3 hilabete baino gutxiago baditu, egoera orokorra txarra bada, azaldutako alarma seinaleren bat edo petekiak baditu, kontsultatu lehen baien, hemen edo larrialdietan.